Gaurkoan gurea dugu Mikel Otero Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidea, eguerdion eta ongi etorria. Kaixo, eguerdion. Lehenik eta behin denon ahotan dagoen gai bati buruz galdetu behar dizugu, argindarraren prezioaren etengabeko igoera hori, eta atzo enpresa elektrikoek Enpresa elektrikoek txantai onartezin bat egiten dutela, adierazpen horiekin, eta ez direla onargarriak inondik inola, ezta. Txantai bat da, baina aldi berean, nolabait ere, erakusle bat da, gaur egun zer indar harreman dagoen botere publiko eta botere pribatuen artean, ezta. Badaude hor hiru enpresa batipat, izugarrizko boterea metatu dutenak, eta badaukate gaitasun bat, nolabait ere, hor dagoak botatzeko edozein gobernuei, eta hori ari gara ikusten, ezta. Nik uste dut, inkluso adierazpen horien aurrean neurriak hartu behar direla, ze azkenean sistema elektrikoa segurtasunarekin oso lotua dago, eta nolabait ere sasi sabotai bat proposatzen ari dira, ezta. Beraz, kezkagarria bai. Eta atzo Pedro Sánchezek iragarritako neurriez gain, faktura hori murrizteko hartutako neurriez gain, bestelakorik egin daiteke zein da Euskal Herria Bilduren proposamena? Nik uste dut haratago joan ditezkela, ez dut esango neurri pakete hori norabide txarrean doanik, nik uste dut norabide honean doala, egia da, neurri guztiak ez direla berdinak, ez da, nik uste dut, irabazi ilegitimoen aurrean hartutako neurriak ona direla, uste dugu baita ere margina handiago izan zitekela, gero enkanten edo subasten inguruan hartutako neurriak ere interesgarriak dira, eta erabiltzaile zaurgarrienen babesari bideratutako neurria ere interesgarria dela. Badago gehiago egiterik? Bai, noski badago gehiago egiterik. Ze azken finean, gaur egun prezioa nola finkatzen den merkatu elektrikoan hori aldatu behar da. Ez du aldatu behar Estatu Espainolak bakarrik, baizik Europa osoan aldatu behar da, ezta? Enpresen irabaziei begiratutako prezio finkatze sistema bat dago, eta horri eskua sartu behar zaio. Eta horretaz gain, bai, publifikazio lanak ere egin behar dira, hidroelektrikoen kontzesioak amaitzen diren neurrian hori Tapia sailburuak zioen, Euskal Herrian gasa ez sustiagatzeagatik izan dela kausetako bat, zerbait aldatuko luke horrek? Nik uste dut ez dela egia, eta Arantxa Tapiak hori oso ondo daki, bera gas hori bultzatzen aritu da, eta orain bakuina bat sartu nahi du zentzu norabide horretan, ez da. Hasteko Euskal Herrian errentagarria den gasik ez dago, eta nik uste dut hortik abiatu beharko genukela. Eta gero, naiz eta gasa egongo balitz, eta de hecho, Eusko Jaurlaritza, Errioxen gasa ateratzen ari da, eta horrek prezioa ez du merketzen, azkenean gasa sartzen da, eta merkatuko prezioekin nahazten da. Hori ikusten ari gara beste estatuetan. Adibidez, Europan ekoizleak diren estatuak, adibidez, Herbeherak edo Erresuma Batuak, gasa ekoizten dute, eta argindarraren prezioa ez da jaitsi, adibidez, Erresuma Batuan, hemen baino askoz ere garestiagoa dago oraindik. Beraz, nik uste terraletatekak argi erakusten duela gasaren prezioa, eta Euskal Herrian egon zitekeen gasa horren arteko erlaziorik ez dagoela, eta Arantxa Tapia badaki. Esan dugu argindarraren prezioak goraka, gasarenak ere, eta gasolinaren prezioak ere goraka egiten ari den honetan, trantsizio energetikoa asko hitz egiten ari da, zein da bide horria? Hemen gako asko egongo lirateke, ez da, hasteko argi dago, etorkizunean energia gutxiago kontsumituz egin beharko ditugula gauza, beraz eraginkortasunean aurrerapen asko dauzkagu egiteko. Beste alde batetik, argi dago baita ere, azken finean gure sistema osoa hornitu duten baliabideak fosilak zirela, hau da, mugatuak ziren balia batzuk zirela, eta gainera CO2 isurtzaileak zirela, beraz, atzean utzi behar ditugu bai ala bai, eta atzean ez baditugu uzten eskasia bera etorriko da, eta prezioen joera tendentziala gorantzkoa izango da. Beraz, energia berriztagarrien aldeko apustu sendoa eta azkarra egin beharra dago, eta horrek implikazio asko dituela esango nuke sektore desberdinetan. Baina, ohitura batzuk ere aldatzen hasi behar dugu. Horren arira, Arnaldo Otegik zion, gaur egun dugun sistema produktibo eta kontsumo sistemarekin jarraituz gero bide okerretik goazela.
Bai, argi dago, ez da, nik uste dut, ontzat edo hartu dugula gaur egun ditugun ohiturak, ez da, gure bizitzeko eta konsumitzeko ohiturak, eta argi dago, etorkizunean, planetari eragin dizkiogun kalteengatik, hemen ordainak etorriko direla, eta baliabide gutxiagoko mundu baterantz goazela, ez da. Horrek esan nahi du, aldaketa asko eman beharko ditugula gure bizitzan, eta orain arte normaltza jotzen ditugun, hainbat, portaera edo eginkizun, igual ezoizkotzat hartzen hasi behar dugula. Edozein kasutan, gure sistema produktibo osoari eragiten dion kontu bat da, eta atalez atal, neurri zehatzak proposatzen joan beharko dugu. Azken urtean, Europan zehar, Europa mailan, baita ere, agendaren erdialdean kokatu da transizio ekologiko hori, klima larrialdiari nola aurre egin, eta Euskal Herria Bilduren lehentasunetako bat ere bada hori. Ildo horretatik Europako funtsak etorriko dira, eta behintzat Nafarroako gobernuak adierazi du abiadura handiko trenari dirutza emango diola. Bai, espero zitekeena zen, ze hainbat gobernu bere burugogorkeriarekin bere horretan jarraitzen dute, nik uste dut trenbidearen promozioa egin behar dela, baina ez abiadura handiko trenen bitartez, ez da, nik uste dut azken urteetan inbertsioak eta erabat desorekatuak izan direla, abiadura handiko lerroa pila bat bultzatu da, eta abiadura ez handiko trena galtzen utzi da, eta hori inbertsioak egin ordez, berriro ere abiadura handiko trenean zentratzen ari dira. Nik uste dut ez dela apustu egokia, beste etekin batzuk dituzten inbertsioak egin daitezkela, inkluso trenari begiratzen balin badiogu, baina, edozein kasutan, Europako funtsak ekartzen duten aldaketa edo transizioa egiteko aukerak hori baino gehiago ere izango dira, eta oraindik garaiz gaudela uste dut, inbertsio horiek norabide zuzenean moldatzeko, egokitzeko, bideratzeko, ze transizio ekologikoari bai garrantzi zentrala edo erdigunean kokatu behar dugula aldaketa egiterako orduan. Europako funtsak eskatzeko zerrenda horretan ere ageri dira CO2 isurketa izugarriak dituzten enpresa batzuk, esaterako Petronor, ez? Bai, argi dago, eta nik uste dut Petronorrek, nik uste dut Euskal Herrian arazo bat daukagula Petronorrekin, baina arazo handiena Petronorrek berak duela. Ze isurtzaile erraldoi bat da, eta Petronorrek badaki, hemendikan hamarkada gutxitara, bere aktibitatea, bere jarduera, erabat birmoldatu beharko duela, edo bestela, itxiera bat etorriko zaiola, ez da. Azkenean, deskarbonizazio prozesu batean sartua baldin bagaude, argi dago, Petronor bezalako enpresa isurtzaile, kontaminante batek, ez duela lekurik, ez da. Dirua nola bideratu? Orain hidrogenoaren apustuarekin ari dira, erregai sintetikoak eta bar, eta nik ez diot kentzen hidrogenoari etorkizunean paper bat izan beharko du, ze garraia astunarekin eta oraindik elektrifikazioaren bidez ez dago soluzio argirik, baina iruditzen zait gaur egun hidrogenoaren inguruan Petronorrek egin duen apustua gaindimentsionatua dela teknologian duen garapenarekiko, ez da. Beraz, ikusiko dugu zertan geratzen den, baina kontuz ere, diru xautze publiko bat etorri daitekelako Petronor bezalako jarduerak salbatzeko asmoarekin. Eta klima larrialdiak sortutako arazoak oso loturik daude gaur egun lan arloarekin baita ere, ez da, autogintza da sektoreetako bat, ikusten ari gara adibidez Volkswagen Nafarroan dituen arazoak, edo mikrotxipen eskazia, Mercedes Arabakoa barkatu, lantegia itxita jarraitzen baitu mikrotxipen eskazi global horren ondorioz. Argi dago, autogintza sektoreak eta are orokorrago mugikortasun sektoreak aldaketa handiak izango dituela, eta argi dago baita ere, auto txikietan eta elektrifikazio prozesuan sakontzen ari garela, mundu mailan, Europa mailan, eta baita hemen ere, atzerapenarekin baldin bagoaz ere, eta gure industria eta gure ekoizpen sistema autogintzari oso lotua dagoela, 10.000 enplegu ditugu arlo horretan, eta etorkizuneko autoelektrikoak, autoparte gutxiago izango ditu, eta hor ere, beste lan esparru batzuk iriki beharko dira, edo beste autogintzari lotutako beste sektore batzuei ere lehentasuna eman beharko zaie, ezta. Guk zentzu horretan askotan esan dugu, orain energia biltegiratzearekin eta bateriekin eta hor lan handi bat dagoela egiteko, eta nik uste dut Euskal autogintza sektorea nolabait ere, eremu publikotik ere akonpainamendu bat ere egin behar zaiola, eta habilidade berriak eta ekoizpen mota berriak bultzatu behar ditugula, baino asko dago jokoan hori dudarik ez.
Ez da sektore bakarrekin kalarrian dagoena, hainbat lan gatazka ikusten ari gara Euskal Herrian, hala ere instituzioetatik, jaurlaritzatik errekuperazioaren garaia dela azpimarratzen dute. Bat egiten duzue adierazpen horiekin? Ni oso kontu zibiliko nitzake errekuperazio edo normaltasunaren garaietara iristen ari garela. Argi dago, pandemiaren ostean egondako krisi eta beherakada ekonomiko horren ondorioz, orain suspertze bat edo goraka bat etorri dela, baina hor arazo batzuk gelditu dira pendiente, eta guztia ez dago soluzionatua, ez da. Hasteko krisia etorri aurretik, bazeuden arazo batzuk egiturazkoak zirenak, gure eredu produktiboaren birmoldaketa bat etorri behar zuen, eta horri ere atentzioa jarri behar diogu. Eta gero, zer da normaltasuna? Normaltasuna Jaurlaritzarentzako da 2019an zeuden langabeziaren 10% berreskuratzea. Guk hori normala ez dugu ikusten. Normala da pandemiaren aurrean zegoen lan baldintzen kaskartze hori etortzea edo berreskuratzea, ez zaigu normala iruditzen, ez da. Nik uste dut Jaurlaritzak nahi duela, nolabait ere galdu den egonkortasun horren bila ari dela, baino egonkortasuna, baino egonkorkeri batean daudela, eta argi dagoena da mundua eraldatzen ari dela, eta modu azkar batean eraldatzen ari dela, eta beraz, aurreko normaltasunak orain datozen garai berrietarako eta orain aurrean ditugun erronka berrientzako ez duela balio. Besteak beste, esan dugu hainbat lan gatazka dagoela gurean, besteak beste Tubacex zena agian erakusgarriena, ez da 200 egun baino gehiago daramatzetelako greban langileek, eta gaur bildu dira bai enpresa batzorde eta bai zuzendaritza Jaurlaritzarekin. Nola ikusten duzue afera? Nik uste dut, Tubacexen aferan gauza desberdinak ikusten direla, ez da, hasteko ze garrantzitsua izaten jarraitzen duen langileriaren borroka bere bizi baldintzak mantentzeko, hori hasteko. Beste alde batetik, ze kuriosoa izan den, epaitegiek eta eman dituzten erresoluzioak ez bakarrik Tubacexeko arazoan, Arnoan, Petronorren eta bar, eta kanporatzeak eta nola ez ziren zilegiak, ez da. Hau da, nola hainbat enpresek aprobetxatu duten egoera koiuntural hau, aprobetxatzeko lan kostuak eta gutxitzeko, ez da. Beraz, zertan geratuko da, ikusiko dugu, argi dago baita ere, sektore desberdinetan eraldaketak etortzen ari direla, sektore galtzaile eta irabazleak egongo direla aurrean ditugun erronken aurrean, eta langileei bere bizit baldintzak berbatzen jarraitu behar dugula, gaur egun dituzten lanpostuetan ez baldin bada, antzekoetan birziklapenak eta abar eginez. Edozein kasutan, eredugarria guztiz, Tubacexen borroka dudarik gabe. Lan arloaz ari garela eta ingurumenaz ere ari garela, Zaldibar buruz ere hitz egin behar dugu. Azken auzia izan da, Berter Rezeklineko arduradunak ez direla kartzelara joango, adostasun batera heldu baitira. Euskal Herria Bilduk auzia amaitutzat ematen du? Nik uste dut ez da inondik inora amaituta, hor adostasun bat egon da, adostasun horretan ez gara sartuko, familia eta bar daude implikatuak. Kuriosoa edo deigarria egiten zaigu baita ere, hemen lan istripuaren inguruko edo lan segurtasunaren aurkako delitu bat egonik, fiskaltzaren eskaerak eta oso txikiak izan direla orokorrean, eta nahiko merke ateratzen dela langileen bizitzaren edo segurtasunaren aurkako jarduera edo portaera bat izatea, ez da. Baina, Zaldibarren auzian gauza asko daude irekita beste epaiketa bat dago beste delitu baten inguruan, eta hondakinekin edo hondakin industrialarekin dagoen gaur egungo kaosa nola konponduko den hori guztia ere airean dago. Bai, besteak beste aipatu duzu, ezta, ingurumen delitu hori epaitzekoa da, baina hala ere horrelako delitu motek zen nolako bidea dute? Bide zaila izaten dute normalean, ze ingurumen delituak tipifikatuak daude, eta hemen zantzua badaude argiak ingurumen delitu bat egon dela, baina hemen kalteak edo kalteak neurtzerakoan, zailtasun handiak izaten dira gero isunak edo epaiak ematerako orduan. Ez dakigu zertan geldituko den auzi guztia, eta ez dakigu oraindikan ere, inkluso ingurumen delituari lotuta Jaurlaritzak implikazioak izango dituen, edo ez dituen izango.
Momentuz, enpresa da ikertua izaten ari dena, baina hor kulpa inbigilando bat ere egon daiteke, eta ikusiko dugu epaitegietako bideak zer ematen duen, eta benetan argitzen den Zaldibarko hondamendian egon diren erantzukizunak eta erantzule guztiak. Eta hemen erantzule pribatuak bakarrik daudela esatea, ez zait egokia iruditzen. Gai aldatuta, bihar ostegunean hasiko du urte politikoa legebiltzarrak, politika orokorreko eztabaida horretan, eta besteak beste adierazi duen zein Urkullu lehendakariak autogobernuaren eztabaida hori bideratzearen ponentzia abiatuko du. Zer espero du Euskal Herria Bilduk? Gu entzutera goaz, beti joaten garen bezala, adi egongo gara. Espero, orain arte Urkulluk izandako ibilbidearekin gauza handiegirik ez dugu espero, ambizio handirik ez dugu espero, guk dakiguna da guk zer uste dugun eta guk zer proposatzen dugun, ezta? Guk uste dugu estatus berriaren kontua erresoluzio fase batean sartu behar dela, atzerapen gehiegi egon dira, eta hortik atera beharko luken akordioak, hasieran oinarri eta printzipioetan EAJ-rekin adostutakoa jaso izatea. Guk zer diogu? Guk diogu gutxienez erabakitzeko eskubidea, nazio aitortza bat egon behar duela, eskubide sozialen berme bat eta areagotze bat egon behar duela, eta hemen adosten denaren inguruan berme sistema bat ezarri behar dela, eta ez menpekotasun erlazio bat gaur egun daukagun moduan, ezta. Hortik baldin bagoaz, guk gure prestutasuna adierazi dugu eta adieraziko dugu bai bihar ere. Ikusiko dugu zenolako eboluzioa duen gaiak egunetan zehar, eta bestalde ikasturte politiko berriarekin batera datorren urterako aurrekontuak ere adosteko unea iritsi da. Jaurlaritzak baieztatu du inoizko inbertsio sozial handiagoa izango dutela. Euskal Herria Bilduren lehentasunak zeintzuk izango lirateke aurrekontu horietarako? Guk Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako aurrekontuak ikusten ditugu negoziazio beste prozesuak bezala, ezta? EAeko aurrekontuak negoziatu edo ikusi eta eztabaidatuko ditugu, Nafarroakoak ere bai, eta Madrilekoak ere bai. Orain arte zailtasunak izan ditugu, ikusi dudulako bere gehiengo absolutuan edo gehiengo absolutuaren atzean gordeta dagoen akordioetara iristeko gobernu, borondaterik gabeko gobernu bat, eta ikusiko dugu hor aldaketa bat dagoen edo ez. Hori alde batetik. Eta gero, edukien arabera, ikusiko dugu. Bereik esaten dute aurrekontu sozialak izango direla, baina hori urtero esaten dute. Guretzako datorren urteko aurrekontuek bai suspertze baten norabidean jarri behar gaituzte, baina baita ere aurretik edo pandemiaren inguruan ikusi diren bat gabezi ere konpondu beharko lituzkete, ezta? Zen ere, osasun publikoan diru gehiago sartu behar da, lehen arretan horrelako kontuak, edo orokorrean eskubide sozialak bermatzen dituzten partidak aurrera egin behar dute, aurrera pauso bat kualitatiboa egin behar dute. Gero politika industrialean, berrikuntza garapenean, transizio energetikoari bideratutako partidetan ere, aurrerapenak ikusi nahi ditugu, eta aurrekontuak ditugunean, hori zehaztapen gehiagorekin aztertuko dugu eta ikusiko dugu ea badagoen akordioetara iristeko ahalmenik. Gure partez aurretiaz borondate hori beti dago beste instituzioetan dagoen bezala. Eta datorren ikasturtera begira ere Euskal Herria Bilduren lehentasunen artean euskal hezkuntza eraldatzeko egingo berri duzuen proposamen hori, ezta? Nik uste dut argi dagoela euskal hezkuntza sistemak berritze bat behar duela, urgentea dela. Zentzu horretan Bildarratz kontseilarekin ere bat gatoz, hemen herri hitzarmen berri bat eta berritu bat behar dela, hemen egiturazko arazo handiak dituen sistema baten baitan gaudelako, zaharkitua gelditu dena, eta erronka batzuk potoloa ditugu, ez? Adibidez euskalduntzeko gaitasuna oso mugatua dauka euskal hezkuntza sistemak, bai B eredua, zer esanik ez B eta A ereduek, eta gero segregazio mota desberdinekin ere arazoak ditugu, eta azken finean, 21. menderako behar ditugun habilidadeak lortzeko garaian ere, berritze, astintze handi bat eman behar dio hezkuntza sistema. Beraz, oinarri horietan, ea gai garen
agente guztiak adostasun edo kontsentsu minimo batetara iristeko sistema guztia berritzeko. Euskalduntzea aipatu duzu, hezkuntzatik haratago ere egin barrekoa, ezta, eta albiste da egunotan Euskal Udallegea Auzitegi Konstituzionalera heldu dela. Bai, beste behin ere, gauza desberdinak erakusten ditu, nik uste dut auzi edo afera honek, ezta. Alde batetik, subiranotasun falta, nola gauden beti Auzitegi Konstituzionalaren menpe eta Madrilen erabakiko dutenen kapritxoen edo intentzioen menpe gaude, ezta. Hori lege askorekin ikusi dugu berritan eta orain berriro ikusten ari gara. Eta gero, nik uste dut aipatzekoa eta azpimarratzekoa dela baita ere, hemen gutxiengo batek badaukala gaitasun bat baldintzatzeko besteen eginkizunak eta besteen ibilbideak, ezta. Hau Voxen bitartez dator, eta Voxekin hemen daukan representazioa edo ordezkaritza badakigu gutxaren hurrengoa da, baina badute gaitasuna, nolabait ere beraiei interesatzen zaizkien gaiak gure agenda mediatiko eta politikoan ezartzeko. Gauza guzti horietarako gure estatuarekiko harremanak aldaketa handi bat behar du argi dago. Hausnarketa horrekin geldituko gara, Mikel Otero, Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidea. Eskerrik asko hemen Hamaika telebistara etortzeagatik. Eskerrik asko zuei, nahi duzun arte.